Herrien, pues, bazen, kostumbra handie, dena egiten ginen mendietan. Hacienda mendin, eta, bueno, pues iketza ere egiten zen, ni ez naiz oroitzen ja kitu zen, baina iketza eta mendiatra, eta hola. Eta gero bazen hacienda ere, pantanoin gabe, behiak, ardiek, eta, bueno, txerriek, beti baserritan eta hola, zen bezin belu da han. Han dena da bagoa. Aritza ere bada hor iparralde aldean, badire, aritzakonak, gaztaina, ere, lizarra ere, eta hoie dire principalenak hor, mendin. Baina bagoa da gehiena. Bueno, badire lehenagoko sendak, eguitik bankaraino, osea, beti menditik, beti bazinen, orai hautsi dire hauniz, orai atatzen dire zurak, pues, ja traktorekin eta hola, pues, hautsi dute hauniz. Baina, bueno, orai ere, badire, bere lehenagoko, osea, siendak, badire, bai. Totzen da jendea pileka, eta hori niretako nire ikuste ez da ona mendindak. Hainbertze aglomerazioa jendea eta dena goiuke eta mendida ibiltzeko baino pasoago, bai. Ni mendizala naiz 100%. Eta niri gustatzen du mendi hauniz. Eta ni pena ematen du niri nola gelditu behar duen hemendik aurrera mendiek. Mendire gatra mendire. Baina respetatu behar dugu pixkat. Denen ertian de respetatu. Eta ja txiki-txikitik hasi, bueno, pues torri mendire, ikusi arbolak, ikusi txoriek, eta isil-isilik, ez oiuke, txakorrekin aratata honatan, ez. Mantxo, zazte mendire, denak, ibili menden, da hoben-hobena. Osasunen deko, da hoben-hobena. Baina pixkete respetatu ere. Kapitanen, ibiar dugu gauzak patu dute lehia. Mendin ez dugu patu behar lehia. Lehiak guk barnetik patu behar dugu gure burutik, gure bihotzetik, hortik atra behar dute. Nik uste pixket kontzitziatu behar dugu denak. Eta dena bada leku guziendako, jende guziendako, eta ibiltzeko eta hemen. Baina orai ja dago mendia arrungarbi eta jende erraten duguna, osea, jendea hasi da ja masifikatu eta denak mendi guzietek. Jode, pues erraten duguna, badire bidea, xendak, pues ibili xendetik, utzazu bertzea egize lehenago bezala.